Arratsaldeko 5:04 gutxi Mikel Urrutiko etxearen figura aztertuko dugu goizean. Atzo jokatu zuen azken norgehiagoka horren analisia egin dugu eta orain bere figura aztertzea tokatzen da, izan ere 16 urte egin ditu profesional mailan eta horren noski zeresan handia ematen du gaur egun ez baitira hainbeste pilotari, hainbeste urtez profesional mailan aritzen direnak. Mikel Urrutiko etxea azku eta 1989ko maiatzaren 24ean jaio zen, Zaratamon, Bizkaian, eta 2009 urteko ekainaren 13an egin zuen debuta Arrigorriagan etxetik hurbil, eta beraz gogora ezagun, bere ibilbidea apur bat txapelketei dagokienez. Bere lehen txapelketetan, hobeki esan da, binaka beserie mailan edo orduko promozio mailan jokatzen hasi zen. Lehenengo bi txapelketetan, 2010 eta 2011 urteetan lehenengoan kalera joan zen, batetik Argoterekin eta bestetik Izarekin jokatu zituen txapelketetan, eta 2012an finalerdietara iritsi zen. Buruz-buru B-serie mailan ere 2010an finalerdiak jokatu zituen, eta gerora etorri zen nolabait bere lehen mailako ibilbide nagusia. 2010 urtean, lauterdian, final laurdenetan kanporatu zuten, 2011 urtean jokatu zuen lehen aldiz buruz-buruko txapelketa nagusia, bertan final 8renetan kanpora joan zen, eta binakako txapelketa nagusia ez zuen 2014 arte jokatu lehen aldiz, bertan finalerdietan Beroizekin kanporatu zen. Honekin esan nahi duguna da, batez ere profesionaletako lehen urte horietan, oraindik ere gorputza egin gabeko mutiko bat zen Mikel Urrutiko etxea, baina urteen poderioz, eta ez urte askoren poderioz, gorputza hartzen joan zen enean lehen mailan ere konsolidatzen hasi zen, eta esan dugun bezala lehen txapelketa handia edo 2013 urtean jokatu zuen buruz-burukoa izan zen finalerdietara. Sailkatu zen orduko hartan, baina finalerdietan kanpora joan zen. 2014an ere beste horren beste egin zuen, finalerdietara iritsi, eta 2015an finalerdietara iritsi zen, galdu egin zuen, baina Oñatz Bengoetxearen lesioaren ondorioz finala Olaizolaren aurka Bilboko Bizkaia pilotalekuan jokatzea egokitu zitzaion, eta bertan partida gogor baten ostean irabazi egin zuen Zaratamarrak 22-19, denbora luzez aurretik joan zen, baina azkenerako Olaizolak tarte hori jan zuen, baina etzen nahikoa izan. Orduko hartan Aimarrek Mikeli irabazteko, eta are gehiago esango dugu, ia sake guztiak ezkerretik txokotik egin zituen Mikel Urrutiko etxeak, baina azken biak zabaletik egin zituen, eta azken bi tantu horiek sakez erabaki ziren, eta horregatik izan zen txapeldun Mikel Urrutiko etxea. Beraz, final horretan hainbat estrategiak ere zerikusi handia izan zuten Mikel Urrutiko etxeak egindako hainbat estrategiak. 2016an berriro ere finalista izan zen, 2017an buruz-burukoaz ari gara finalerdietan, 2018an final laurdenetan, 2019an finala jokatu zuen Irribarriaren aurka, eta horixe izan zen Mikelek profesional mailan jokatu zuen azken finala 2019an buruz-burukoan. Pentsa beraz, lehena 2015an buruz-burukoan izan zen, eta azkena 2019an baita ere buruz-burukoan. Binakakoari dagokionez, bi final jokatu ditu binakakoan, batean txapeldun izan zen Olaizolarekin, atzelari moduan jokatu zuen, bi finalak hain zuzen ere atzelari moduan jokatu zituen, lehena Olaizolaren aurka, Irujo eta Rezustaren aurka, Irujok min hartu zuen zorigaiztoko
finalura, eta bestetik berriz 2008an, kasu honetan Ezkurdia eta Martijaren aurka, hemen Olaitzolak eta biek ez zuten irabazterik izan. Gainontzean, binaka guztira bederatzi txapelketa jokatu ditu eta bederatzitik esan bezala bitan sartu da. Eta lauterdikoan, hasieran kosta zitzaion, final zortzirenetan, 16renetan, beti ia jokatzen zuen lehen norgehiagoka guztietan kanpora joaten zen, baina 2015 urtean mugarri izan zen Mikelentzat 2015 urte hori, izan ere esan dugu, buruzburuko final horretan, Aimarren aurka jokatutako final horretan, Aimarrek irauli zuen markagailua eta ia irabazi egin zion, Mikelek 2015an Irujoren aurka markagailua irauli bakarrik ez, irabazi egin zion. 22 eta 20 eta uste dut 20 eta 11 edo 20 eta 9 alde ikeragarriarekin galtzen ari zen Mikel, jada finala erabakita zegoela zirudien, baina tantoak egitearen poderioz eta Irujo hori ere beldur eszeniko hori sartu zitzaion egun hartan, eta ondorioz historia egin zuen Mikel Urrutiko etxeak, Irujo bezalako txapeldun handi bati egun hartan irabazten, eta gerora etorri zen binakakoa egia da, baina 3 txapelak urte horretan 2000 eta 15 urte horretan irabazi zituen, beraz hortxe jo zuen goia nabarmen bere ibilbidean Zaratamoko aurrelariak, eta hortik aurrera, 2017an lauterdiko finala jokatu zuen, 2019an buruzburukoa, baina hortikan aurrera, bai lehiako ribili zen, baina ez zituen final asko jokatu hor kuadroan, beti irabazi beharreko pilotaria zen Urrutiko etxea inolako zalantzari gabe, eta gerora azken urte hauetan, aurkariak bera baino gehiago izan dira, batez ere banakako modalitateetan, eta egia esan hala ere 3 txapelak irabazi dituen pilotari bat agurtu zen atzo, gaur egun kuadro barruan bakarra da, 3 irabazi dituena, zein bestela Jokin Altuna noski, eta, egia esan Aimar eta Irujorekin demora dezentez ibili zen beste pilotari batek agur esan zuen atzo, eta jada generazio horretako azken pilotaria zen, Joseba Ezkurdia ere biekin ibili da, Zabaleta ere, hor badira beste batzuk, Errezusta, Jokinek Irujorekin ez zuen asko bategin, jokatu zuen Irujoren aurka, baina ez zuten urte askotan bategin, hala ere hortxe, goi mailan urte askotan ibili den pilotaria, sake eramale bikaina, errematean pixkanaka ikasten joan dena, kolpe bizikoa, kantxan zurra, eta kirolariaren ibilbide hasiera batek beti du amaiera bat, eta Mikel Urrutiko etxearena atzo izan zen 16 urte profesionaletan igaro ostean, beraz hemendik zorterik onena, opa diogu bizitzako beste fase berri honetan, eta ziur zoriontasuna izango duela, hala opa diogu, eta gauza ederrez gozatzeko aukera baita ere. Beraz gogoratu, Urrutik atzo utzi zuen pilota.